Gaur hemen aurkezten duguna, galdakestarrokin hartzen dugun konpromisoa da. Zeudekaz. 4 alderdi gauz, gobernuan, eta denon arteko elkarlaguntzaz eta herritarren aportazioak kontuan hartute, gobernu plan hau sortu dugu. Gobernura heldu gintzezan, inertzia eta joera batzuk aldatzeko, eta hori guztia egiteko ezinbestekotzat jotzen dugu politikaren horizontaltasuna. Filosofia bat, non herritarren parte hartzea ezinbestekoa izango dan proiektuek aurrera erateko. Eta udaletxea gertuko sentiaraziko daben lan egiteko modu bat. Hitzetan geratzea ez ezik, proiektuetan gauzatuko duen gobernu plana. Gero asko egon daitezkelako, baina guk irudikatzen dugun hau, danon arteko elkarlaguntzaz eraikitakoa da. Bata da, auzoen arteko autobusa martxan jarriko duguna, eta bestetik, urak Ibaizabalen egin behar dituen obra horiek bukatzean, nahi duguna da, Ibaizabalen ertzeak haizealdirako berreskuratu. El bus interbarrios acercará al centro, a los barrios al centro, para lograr un pueblo más cohesionado. Se llevará a cabo un proyecto piloto con 2 líneas, una de Aperribai a Usansolo y la otra de Zuazo del Esalte. Gauza gehiago ere egingo ditugu. Parkinak, igogailuak, mendiko ibilbideak eta nostalgikoentzat Elizaldeko igerilekuko taberna ere zabalduko dugu. Facilitaremos que Usansolo pueda ser lo que quiera ser y para ello en el presupuesto hemos previsto una partida para que puedan avanzar en el proceso, pero no nos olvidamos de los barrios. Crearemos planes específicos para cada uno de ellos junto a las asociaciones de barrios. Herriko adituekin batera, ondare historikoa berreskuratzeko eta babesteko plangintza egingo dugu. Besteak beste, Itxagako labea, erretbidea eta plazakoetzeko babeslekoa. Hemen dugu Burdinezia ere, historiaren zati garrantzitsua, beraz, babestu eta erakus dezagun. Todas las medidas de un tirón o podemos ir área por área, tal y como nos han explicado Txelu, Nerea y Agustín, área por área, todas las medidas que os presentamos hoy. Entraríamos a la medida en concreto y veríamos un poco el detalle, es decir, un poco el objetivo que planteamos con esta medida.